Urtero bezala, Zumarragako Lasaie Legazpi ikastetxeko ikasleok jaiotza eta krisma lehiaketan hartu dugu parte. Krismak eskolan bertan egiten diren bitartean, jaiotzak etxean burutzen dira. Hori da, hain zuzen ekintza honen helburua. Eskulanak etxean egitea etxekoen inplikazioarekin, gurasoen laguntza jasotzea eta etxean gabonetako giroa sortzea. Jaiotza eta krisma lehiaketara aurkeztutako lanak lehenengo eskolan bertan erakusten ditugu. Lehenengo ikasleek, irakasleek eta gurasoek ikus ditzaten. Gero Zumarragako Zelai Aristi kulturetxera ekartzen ditugu, eta hemen egoten dira ikusgai, herritar guztiak ikus ditzaten. Lasaieko ikasleen lanak kulturetxeko areto nagusian egongo dira ikusgai Gabonetako oporretan. Aurten erakusketa urtarrilaren 4 arte egongo da zabalik. Lehen hezkuntzako 5. mailatik DBH-ko 4. maila arteko ikasleak parte hartzen dugu jaiotza lehiaketan. Lanak banaka, binaka edo hirunaka egin ditzakegu. Eta ezinbesteko baldintza izan gabe birziklatutako materialen erabilpena baloratzen dute sariak ematerakoan. Aurten oroar oso material deigarriak eta originalak erabili dituzte. Batez ere, birziklatutako elementuak berrerabili dituzte. Materialez haratago irudimena dute lehengai nagusi. Jaiotzetan zura artilea, plastikoa, kortsoa, papera, kartoia, harriak, pinaburuak, lastoa, belarra, oihalak eta beste hamaika objektu ikus daitezke. Lasaieko irakasleak beti harritzen dira. Dagoeneko dena ikusi dugula uste dugunean, kombinazioak eta materialak erabat berritzen dituzte, esan nahi dute. Jaiotza sarituak hauek dira. Lehenengo saria Aroa Martin eta Maia Garcesek egindako lan fina eta dotorentzat izan da. Material gutxi erabiliz lan originala egin dute. Bigarren saria Markel Martinez, Unasor Maitxea eta Iunes Etxeberriak era tradizionalean plastilinaz eta birziklatutako materialez egindako lan koloretsu ederrak jaso du. Hirugarren saria Uxue Karrera, Alaine Romero eta Maren Begasek egindako lana jaso du. Hauek Zumarragako udaletxea irudikatu dute, material desberdinak erabiliz, benetan lan ikusgarria. Zorionak saridon guztiei eta mila esker parte hartu dutenei egindako lan bikainengatik. Hau guztia ikusgarri egongo da gaurtik urtarrilaren 4 arte, eta animatzen zaituztegu Zumarragako Zelai Aristi kulturetxera gerturatu zaitezten, gure jaiotza eta krisma erakusketa hau ikustera. Eskerrik asko eta jai zoriontsuak denoi! Jesús María Jaime José, habla que